Gorriak epasata iritsi da final aurrekoetara Martinez de Irujo. Lauterdian sartzeko astebete falta zen, hautsi zuenen eskuin eskuko atzerakuslea Elizondon, eta ordutik bide gurutzea bilakatu dira partidak Iberokoarentzat. Es una forma de restar, pues estás, como te digo, pensando en el dedo, que tanto antes igual le da un pelotazo todavía me duele y estoy pensando si va a doler, si la lesión va a ir a más, a ver cuándo se va a acabar el dolor. Orain arte ondo entrenatu ezin da, bihar saioa egitea erabaki du Martinez de Irujok eta gero erabakiko du Bengoetxe seigarrenaren kontrako final aurrekoaren atzerapena eskatu edo ez. Jokora Saralegik eta hortxe bukatu da. 34 urterekin. Txamponaren bestaldean dago Saralegia mezketarra, gozatzen ari da Gipuzkoarra azken 12 urtetan ez bezala. Urrutiko txeatitin, Arretxe eta Idoateri irabazita, lagunenen artean sartu da, noiz eta bere etorkizuna pilotan arriskuan ikusten hasita zegoela. Hemen humiltasuna nibila da, ni hasieratik umil etorri naiz, isilik, eta bueno, semifinaletan nago, eta hau ondia da netzak. Olaizola bigarrenaren kontra neurtuko ditu indarrak Saralegik datorren asteburuan.